honetan, marotan ertan egon nahizela, eta esatea, ez ez ezak jende guzti hori, animoak, ez kikiltzeko ezertan, egoera bat egiten da behar dela, egoera zai, baina ilusion alde bat egin aurrean, eta aurrera egin, no? Opa gaztea, gure uste gaztea. Eskerrik asko guztioi, eskerrik asko arratsaldeetan bertara hurbiltzeagatik, eskerrik asko goizetan, gauetan, arrasietan parte hartzen duzuen guztioi, eskerrik asko astegunean orduak eta orduak pasatzen dituzuen familia, bikote, lagun, militante guztioi, eskerrik asko guztioi, eskerrik asko guretzako zuek zerate eredua, zuek zerate osatzenarien gaurkoan, osatzenarien herri babesa, herri aresia, duintasunez jokatzen ari zaretena zuek zerate, eskerrik asko guztioi eredua zuena da eta herria gurea. Aupa zuek! Bestetik, dute, amor diotez eta dios diotez, gure besarkadioenak, ekaiztudorentzat, gure laguna bai da, eta bortizuera bat zuten zutaioek, gut nahi dela saialdi horretan batzen. Hauta bai! Eta azteri, gure aldezik bentzat, astearteko agerraldian, Aitorrek ondo azaldu zuen bezala, etor daitezela bere porrekin, etor daitezela bere kasuekin, bere eskudo armada guztiekin, gu ez gara behar ikan mugituko, gu gogo eta zinko errearekin batera mantenduko gerala, kostatuko zaila guero batean, entera dago guztuera batean, zuekin, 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 Mesoa, kalera, amnistia, osoa!